Balizu zer gertatzen zen, gerra ondore kurtiaietan, zeak, takit, gobernuak edo, zea eskatzen zuen, obligatu egiten ginu, entregatzea, kosetxa, bai hartua eta bai patata eta babarruna eta... Baita kendure, itxezuen, hartua ere akordatzen naiz, nola amate genuen, eta ba horren are baita. Hori urtaskun, bai argerria maitzute gero. Bai gerra hostien. Bai gerra hostien, ba. Gari zentrega berro nemezte gari, entrega omean. Gero razionamentu ba, gero hartu eta baharrun eta hori entregatu zitzezien herria urtien, eh? Mustekoa patata eta entregatu zitzezien. Ez kekendu egin ben gainera bazarriko, eh? Kentze ben garize, kentze ben hartue, kentze ben babie, patatie, danak. Hartuare eta patatare bai, patatare bai. Entregatu zitzezien patata, baharruna, hartua, garidea. Eta beste ipazan. Entregatu behar ziren. Geo jarri zuten, zea bat, lege bat, legia, ostak indola esango zaion, zuk entregatu inbertzen duen herria, oin beste bat dauza, ayuntamentu. Itotzen zian, etxea fiskalikoak ditzen zioten, inspektoreak edo. Eta baserri honek umiste terreno, umiste metro ditu, eta honi tokatzen zaio, 50 kilo harto, 1 kilo entregatzea gobernuai. Kendu itxezkiuten gaine orduan da, orduan entratu mirzen joan nahi, eta nahi ez. Etxeako altzen duen da gorde eta, bai, entratu mirzatzen zian da. Orduan, urte batzutan izaten zen, kosetxa hona zalako, beste urte batzutan oso gutxi, kosetxa eskaxa, urte txarra, eta han, eaman behar izaten zen, zintzu asko. Berra baita 10 kilo, a ber, eta askotan eosi, ez dakit ez zuten egiten gaine entregatzeko, etxian ez zalako, urte gogorrak. Ezin genuen geonik, lana, unbie ginen, eta besten baserritan, ondoko baserritan, eosi eta kupua eaman bergenun, zertikean, itxeko dinare ezintzen egin. Batzuk esaten zuten, bai guk ez dakit nun gorde dugu babarruna, olako zulotan sartuta, esan dugu, ez da hola gehiago eta ez bai zuten sinisten, etxea etortzen ziren fiskalikoiek, eta kontrolatzea edo abertxian bazan edo etzan. Txeko gorde behar behar duena lurzulu egin eta barrika zartu eta han zartu behar zein zuen babi eta jango behar duen gero, garit eta oie, ez dela itxak hundarekon zitzeze behar eta maten zion kastigu behar zu. Habitan egitea ziren, belarmetak eta belarmetak etzienak eta zuluak eta baina maainet basarriten egon gehiago zulua dixugula harrien. Inor hiare gela jagenak. Ta irina, oien azpian, jargoia altxa, maindiri aipini, eta sakuan bestele berotutu jameta, udaran, irina. Ta han xabal-xabalin jartzen zen. Patata ez entregatzeatik, patatik atez, ozak lurretik patatik atez, etxe erregistatu, eta patate biletu ez, eta patate denuntziatu, eta lurrian zekan togin ateazi, eta entratu hazi. Oseak, eta azkenik urtean, irin fabrikan usteldu ziren. Bildu, anpilean jarri, eta usteldu ziren. Guazan, kusia ia. Basarretara ikendu, irin fabrikan basarrian jarri, eta azkenian... Epatien, herrire entreatu eta herrin alonte izan ditzen jenola herriko puesto bat eta handan ostetu patatak eta nahi gizona jakin ditzungan eta
herriko alkatiak tabarnia zaikoan. Eta han bersotan kantatu garek, pauri ediken duta alondein dala usteldu zinela. Da, bueno.